Emakume futbolariek planto esan dute eta azkenean lan hitzarmenaren arira greba mugagabera jotzeko urratsa egin dute. Atzo izan zen Madrilen eta tira ba hainbat gako uzten ditu berriak, ezta? Batetik nabarmendu zergatik jotzen duten grebara, ez? Azken batean duela urtebete hasi ziren lehena izango zen beraien lan hitzarmena adostu nahian eta negoziaketak ba urtebete eta gero eta 18 bileraren ondoren ba ez atzera eta ez aurrera daude, ezta? Nun dagoen traba nagusia ba partzialtasunean, ez? Azken batean jokalariek hasiera batean lanaldiaren iraupena 100%a izatea eskatze zuten, negoziaketarako keinu bezala 75%-era jetxi zuten. Baina kluben elkartea, hau da patronala, ez dago horrekin ados eta muga jardun erdian jartzen du, ez? Eta jokalarientzat hori marra gorria zen. Zergatik, ba azken batean beraien etorkizunean ere eragina handia izan dezakelako, ez? Ba gaixoaldi kasuetan edo beraien kotizazioetan, ezta? Eta horregatik planto esan dute, soldata, gutxieneko soldataren inguruan bazegoen alako adostasun bat, 16.000 eurotan jartzeko urtean, baina ba partzialtasunaren kontuak negoziaketak eten ditu. Hor dago fokoa, baina kontutan izan behar da ere lan hitzarmenak beste gauza asko jasotzen dituela, ez? Beraien eskubidei lotuta, batetik ba protokolo bat haurdunaldi eta sexu jazarpen kasuetarako, gaixoaldi kasuetan zer egin, beraien oporraldien inguruko kontuak, baita ere irudi eskubideena, eta beraz beraientzat ezinbestekoa da hori sinatzea. Jokalariek beraiek nabarmentze zuten ez zutela ona iritsi nahi, baina atzoko bileran izandako batasuna, ez? Kontutan izan behar da 183-ak grebaren alde bozkatu zuela eta hori bada datu esanguratsu bat. Hemendik aurrera zer gerta daiteken iragartzea zaila da, grebaren tramitazioa abian da, baina orain egun batzuk pasa beharko dira horretarako eta bitartean ba bi aldeek aukera dute negoziatzeko eta baita ere lan bitartekaritza ere sar daiteke eta horre ba behartu edo bueno bultzatu akordio bat lortzera edo behintzat hitz egitera, ezta? Ikusiko da zer pasatzen den, hitz egiten da greba hori azaroaren 16-17 jardunaldi horretan has litekeela, baina ikusi beharko da.